zabaldu dugu gurekin, Betxigotxi elkarteko ordezkari moduan, eta datozen minutuetan kuadrillaren egunarekin loturiko balorazio bat egiten saiatuko gara. Eta pixka bat balorazio honekin hasteko, kuadrilla eguna ekintza askoz osatua dagoen heinean, goizean jada ekintza ugarirekin hasi zenuten eguna, ez? Horren artean aipatu behar ditugu Goitiberen sari nagusia, bai Fikobara joateko kale jira edo gosaria bezalako ekintzak oso jendetsuak izan zirela, ezta? Hori da, bai, goizean pentsa gosariarekin abiatu ginduen, bai Goitibera partaidekin, bai Betxigotxiko zenbait bolundrezekin, eta gero ere txarangak eta batzuk hurbildu zirenarekin, gosaria egintzan, gero sosketa, Goitibera txabelketa, eta bai. Eta konta iguzu, nolako balorazioa egiten duzue Betxigotxitik aurtengo herri bazkariaren inguruan? Bueno, orokorrean, pixka bat, batez ere Fikoban ere azaldu genulako jende guztiari eta gustatuko litzaigukelako jende guztiak jakitea datu hau. Gero eta laguntza gutxiago dago udalarengatik, aurten kuadrilla egunaren 122 bakarrik lagundu digu, beste guztia atera behar izan beharko dugu, oraindik ez ditugulako gauzak itxi, ikusi behar dugu kontuak nola joan diran, eta uste dugu 15 urte, dela nahiko urte demostratzeko, zer egiten ari giran eta nola egiten ari giran eta ze asmoekin. Gainera, oroitu arazi nahi dut, lehenengo urtean jarri genuen helburua, oraindik helburu bezala izaten jarraitzen duela, naiz eta uste dugun lortzen den gauz bat dela, eta da, Irunek daukan arazoa alardearen inguruko bisentsibilizazioak batu egiten direla eta egun horretan ez dagoela alarde gai bezala baizik kuadrilla eguna da jai giroan murgiltzeko jendea. Lehenengo urtean ja lortuta gendun hori, eta urtero lortzen dugun gauz bat. Nik uste dut hori zoriontzekoa dela, bai partaidengatik, kuadrilla egunen bazkarian eta egiten diren ekintzetan parte hartzen duen jende guztiarengatik, errespetua gailentzen delako, eta hori nabarmentzen delako. Hori da, eta hor barnean, aipatu behar dugu, lehenengo pabilloi horretan gertatutako gertakaria, ez? Gustatuko litzaiguke pixka bat jarkitea, ze gertatu zen eta zen nolako neurriak hartu ziren. Bai, mezu garbiena da, gertatu zena, guk behintzat baloratu dugu eta azkenean modu positibo batean, ez? Ez dena egokia da zenbait jarrera, 18-22 urteko pabilloi horretan egoten direnak, oraindik ez dugu lertzen nola mailan eseri eta minutura mai hori guztia dagoen eta gazteak badakizu indartsu datoz, gogoekin eta beraien gogoak batzutan edalontzitik ura irten arazten du eta ez dire oso jarrerak eta jendeari baretzen saiatzen gara. Hor gertatu zen pixkat barealdi batzuk eta egin genitula, baina iritsi zen puntu batetara non ukitzen ari geran jende langile bat, emakumeak, non agresio batzuk egoten diren, agresioak esan nahi dut erortzen zaie jendeak botatzen duen ogi zatiak edo urgotil bat ondotik pasa edo horrelako gauzak, eta gauzak ikusi dugulikan ari ginela baretu nahian eta gertatzen direnean gauzoiek, aurten lehenengo aldiz, 15 urtetan etzaigu sekula gertatu, pabelloia prezintatu eta jendea atera behar izan du genuen kanpora. Jendeak gehienak ez dute olako gauzetan parte hartzen, ez dire asko hortan sartzen direna, baina azkenean pabelloi guztiak kaltetuta dago. Eta honek hausnarketa bat ere eman digu. Agian jendeak jakin beharko du zergaitik urren gurtean egon daiteken bakarrik bazkaria 23 urtetik orakoentzako. Zen beste pabelloian 1100 pertsonekin, 1100 pertsonekin, ez dago horrelako ezer. Eta nik uste dut gero, asko, aipatu nahi dut jende asko hurbildu zitzaigula, barkamena eske, pabelloi txikiko pabelloiko jendea barkamena eske, eta ulertzen zutela egin genuen. Orduan, badago damu bat, baina gazteak jakin behar dute damua baino lehen egin beharreko edo egon beharreko moduak eta gauzak. Eta balorazio positiboa da nolabait zerbait ikasi zutelako gero jende guzti hori hurbildu zitzaigun bai dantzaldi momentuan edo bestela. Hori da, aipatu behar dugu ere, antolaketa aldetik lana ez dela bat ere erresa izan behar, azkenean pertsona asko mugitzen dituzue, bazkarian 1000-2000 pertsona sartzen dira, gero aipatu diguzun moduan, Fikoban arratsaldean 4.000 pertsona izatera iritsi zineten, beraz, pertsona guztientzako ekintzak antolatzea eta dena koordinatzea, ez du erresa izan behar zuek bezalako elkarte batentzat, ez? Lehenengo urtea da, pabelloiko ateak itxi behar izan ditugula aforoagatik. Hau Eusko Jaurlaritzako juegos espektakuluzeko sailak edo agintzen dituen gauzak dira, hor normatibak eta legediak markatzen duena, eta ateak itxi behar izan du ziren.
itxi zen ordua 8 gutxi, baina ja 7etarako hortxe geunden. Pixkat ustutzen zen, pixkat betetzen zat, baina ja limitean. Osea, honekin esan nahi dutena da, gure udalak ere jakin behar duela, hau ere txiki geldituko zaigula, jendeak sartzeko gogoak eta jendeak egun honetaz gozatzeko gogoak dituelako. Eta aipatu beharra dugu ere, Betxigotxi elkarteak euskararen aldeko apustu hori egiten duela, euskara sustatzeko eta euskara bultzatzeko intentzio hori duela, eta kuadrillaren eguneko helburuetako bat ere ondo pasatzeaz gainera hori dela, ez? Euskarak bere presentzia izatea, baita gazteen hauetan ere, ez? Ez dakit norbaitek zalantzan jarriko duen Irunek euskerak noiztikan daukan presentzia, lehen hizkuntza izan da, edo lehen hizkuntza ez izateak eskatzen gaitu gazteen artean, bai parrandan, bai edozein hizketako gai delarik eta kezkatu egiten gaitu ez izate euskera lehen hizkuntza. Hala ere ez du zertan lehen hizkuntza izan behar norberarentzat, baino euskeraren presentzia, gabezia, Irunen, nabarmen gutxi da gazteen artean. Eta horrek kezkatzen gaitu. Uste dugu herriak jakin behar duela, euskerak behar duela bere tokia, Irunek, norbait irundarra sentitzen bali da, horrela ikusi beharko luke, eta ez dugu gaitxe ezten bestelako hizkuntzik baizik bakarrik, hiztunak geranak eta gure ama hizkuntza dugunok nahi dugula gure tokia Irunen egonden bezala beti den. Eta esandako guztia biribiltzeko, ez dakit Betxigotxi elkartetik datozen urteetara begira nolako planteamendua egiten duzuen kuadrilla egun honetaz, da kuadrilla egun antolatzen jarraitu ahal izateko, zer nolako irizpideak hartuko dituzuen kontuan, edo nolako etorkizuna ikusten diozuen 15 urteko ibilbide honi. Bueno, 15 urte kuadrilla eguna egin nahirik eta udalak ez digu bidean gehiago laguntzen, bakarrik Fikobako perfila laguntzen du. Fikobara joaten den jendearen perfil hori laguntzen du. Gu kuadrilla eguna goiz-goizetik hasten dugu eta gaueko 11-12 arte lusatzen den ekintza bada. Gure kuadrilla eguna Irunen jakin behar da, oraindik jendeak ez baldin badaki ere, kuadrillak ez duela adinik, edozein adin, eta edozein perfilei eskaintzeko aukera daramagula burrukatzen Irungo udalan urteetan, prentsaurreko guztietan aipatu da, nahiko genukeela iritsi familietara, aurretara, gazteetara ere bai, Fikobako perfila ez duten gazteetara, nolabait Irunen ezagutu dadin kuadrilla egun bat osoa, eta ez mugatua perfil konkretu batena. Gaztea eta batez ere Fikoban sartzen da jendearen perfila. Hori alde batetik. Eta bestetik udalari, deilarri bat, lehen urtean uztailan ja bidaltzen ditun erregistraturik bilera egiteko aukerak, azaroan hartu ninduten, aurten Betxigotxi gauz bera egingo du, eskatuko du ja bilera bat balorazio batekin, eta baita ere martxan jarri dezagun gauzak ondo egite aldera. Zergaitik esatu dut hau murrizketak egondu dira kultur arloan, diru aldetik, eta hau eragin digu guri, zemartzearetan kuadrilla egunean, asko. 122 bakarrik, eta oso era prekarioan egin behar dugu lan. Esaten digutenean mugitu zazu jendea, jendea ez dago voluntaritzan gehiegi mugitzerik, eta hala eren guk arazoak ditugu, nolabait jokuta ikuskizuneko zailak agintzen digulako legediaren arabera, seguru konkretu bat egitea voluntarioak balima daude. Eta honen kostua aurtengoa, izan da 500 eurotik gorako. Seguru hori egitea. Orduan guk gastuak besterik ez ditugu, hemen pandemia eta gerra bat pasadenik ez du ematen, eta uste dugu udalak eta kulturarloak ondo ezagutzen duen gai bada, baina udalak ditugu politikari berdinak eta ez dute agian ondo neurtzen honen inguruan. Eskatzen duguna da behar bezala mesedez, ez egoera prekario batean lan egiteko guk egun hau antolatzen. Esandakoarekin geldituko gara, eta espero dugu datorren urtean eta hemendik beste 15 urtera ere Irunen kuadrilla egunaz gozatzeko aukera izatea aurrerantzean, beraz, mila esker. Azken gauz bat, eskertu jende guztiari, hurbildu zen jende guztiari eskertu pila bat, bakarrik gure asmoa dela jende